Kaixo artistak, kaixo irakasle, gaur ubideak B2 ebaluazioa, bigarren modularen ingurua hitz egingo dizu. Zer egin behar dugu hemen? Hortze komentatzen du ebaluaketa ebaluaziorako balabide digitalak oso garrantzitsuak direla, baina karo, aukera desberdinak egin daitezkeenez, batzutan gu aukeratutakoak ez direla honenak, ezta? Beraz, honen bidez hor agertzen da, kalifikatutako evidentziak hartuko ditugunak, ea nola erabiliko ditugun, ezta? Bi baliabide digital desberdinetan, eta ea zein den hobea, zein ez eta hori, ezta? Berez. Zein da zer egina? Horra saltzen du, ezta? Guk jarduera bat aukeratuko dugu umeekin eginda, nik adibidez lehen hezkuntzako lehenengo mailako gehiketak eta kenketak aukeratu ditut, eta bi tresna digital aukeratzea. Nik zeintzuk aukeratu ditut? DaVquiz. Ni DaVquizen bideo baten bat daukan nire kanalean zuek ikusteko, ez baduzu ulertzen, baina Googleekin nire emailarekin edo, Google edo nire emailarekin sortu dut. Umeak asmatu ditut, hor, ezta, berein izena eta pasaitzarekin, eta azterketa bat sortu dut, ezta, oso simplean, gehiketak eta kenketak agertzen diren. Gauza bera da Kajuten, nik Kajut ere aukeratu dudanez, portxerto, kit digitalean pilo bat dituzue, hor begiratu ea zeintzuk erabili nahi dituzun, ezta, hemen barruan agertzen dira aplikazioak. Batean ja azaldu dizuedanez, zuek galdetu bestela. Hortze daude, eta orduanik umeen emaitzak hemen ditut, eta hemen ere bai, baina Excel bat ere atera daiteke, ikusteko zelan egin duten, eta hori guzti hori, beraz, honen inguruan hitz egin dut, eta irakasle gehienok jakingo duzu, eta zer esan dudan, spoiler alert, baina bideoan ikus dezakezu, ez da, bideo tutorialean, Kajut batzutan kaos bat dela, ume guztiak batera bitu hemen beraien lehenengo letra jarrita, nahiko zaila dela haiek egindakoa ondo baloratzea, batzutan internet ez doa ondo, arazo nahiko daude. Aitzitik, DaVquizen, ume bakoitzak berarik eta egiten du, eta horrela, zoragarrai. Gainera, DaVquizek ere, abantaila bat dauka, sartuko naiz egotik. Sartu baino lehen, eta bere dinot, sartu baino lehen, ume bakoitzak, berea sortu dezake, zenbat, dinot iraupena, ze maila, zenbat egin, ea gehiketak alakenketak diren, justo agertu zait, markat. Ingelez ez eta gian baten bat estresatuko da, dinot euskaraz jan daiteke, dinot, bakoitzatako eratu daiteke nahi duena, adibidez, konfigurazio honetan, 10 egingo dituzte eta oso zuzenekoa da. Baina nik hori ez dinot, ezta? Nik dinot, nola ume bakoitzak, berea daukan, eta baten bate galdetuko du, baina Mikel hori nola egiten da? Nik azterketaia sortuta daukat, eta kode bat dago. Nik umei kodea arbelean jartzen diet, edo emailean familia bakoitzari bidaltzen diot, eta orduan berak horrela egiten du. Kodea sartuta, bakarrik jarri behar du bere pasaitza. Orduan, nik hor jarrita daukat, ezta izena bizenak eta bakoitzaren pasaitza, oso simple. Nik ikusten duzuenez, klasea, non zaudete, batetik 16 garrenera. Orduan horrela ikus daiteke eta haiek egiten dute, eta Kajute. Beraz, hori egin dut, orduan bideo tutoriala sortu dut, hor azaltzen dut dena, nahi baduzu ikusi hor duzue, eta bideo tutorial hau nire saitean txertatu dut. Gogoratu Creative Commonsena ere jartzea, eta hori berez da egin behar dena. Dinot, errepaso bat egin dezagun, nola behin egin da hori, pentsatzea ze tresna den egokiena, zergatik, eta ea ondorio berbera atera daiteke, eta ea beste tresna bat proposatu dezakedan. Ni berez Matific jarri dut, baina Matific ere, komplexua da. Ez DaVquiz hain simplea izan da honetarako, nire ustez izan da, kuriosoena. Eta ni lehenengo mailan nago, ni bideo hori sortzen dut,
maila, beheko mailetan zaudeten ontzako, ze beste mailetan egonda, bai, Classroomen beste aplikazio batzu daude, ez da, orduan horregaitik bideo hau sortzen dut. Hori, eta holan, kit digitalean jarritakoa, bideo tutoriala, eta berez gidoi bat egitea. Nik nire gidoian zer simple idatzi dut, zeintzuk aukeratu ditudan, tresna egokiena, zergatik, ea posiblea den ondorio berbera ateratzea, hori guzti hori azaldu dut, orduan bideoan ikus dezakezu. Bera, zea erabilgarri egiten zaizuen, ez dela galdetu pribatuan, Instagramen edo nire duzuenen. Ados, beno, beste bat arte eta animo, ubideekin kaineriaz.